izadiren egoeraren barri eman eta konponbide posibleak bilatzeko. Eta horretarako ditugu gure artean, Sare Herritarraren ordezkaritzan, Iñaki Oiarzabal Mendizabal eta Larraitz Urra Errasti, ondo etorriak gure batzorde honetara eta beste barik zuona da hitza. Kaixo. Izadi Lizarraga Gutierrez, bi urteko umearen egoera azaltzera gatorkizue eta hau konpontzeko irtenbideak eskatzera. Izadi Valentzian jaio zen, 2019ko urtarrilaren 23an eta gurasoa Pikasenteko kartzelan preso zeudelako. Valentzian jaio bazen ere Getxon dago jaiota bezala dago erregistratua. Eta Izadi 5 hilabetez Pikasenten bizi izan zen eta gero ekainean Aranjuezera eraman zituzten ama eta bera. 12 eguneko kuarentena pasatu behar izan zuten, han ziega txiki batean egon ziren ama eta alaba 21 orduz, hormigoizko patio batera 3 ordu irten ahal izan da bakarrik. Bere aita, ekainaren amaieran ere eraman zuten Aranjuezera, baina ezen izan 5 hilabete beranduago orarte haiekin batera famili moduloan egon ziren arte. Hau da, naiz eta kartzela berean egon, ama Izadirekin egon zen, aita beste leku batean eta bakarrik ikusten zuen bizita oso txikietan. Kainean hirurak batera modulo famili modulo batean egon ziren, eta oraindik hor daude. Bitarte horretan Izadik ez zuen kontaktu fisikorik izan aitarekin, bakarrik telefono eta bideodeiekin mantendu zuen harremana. Gainera, senide eta lagun batek espetxetik atera nahi izanez gero, 15 eguneko kuarentena igaro behar zuen Izadik. Horregatik ez dira bizita hauek eman hilabete luzez. Guraso eta senidea kontziente izan dira, Izadi jaio zenetik, 3 urtetako atzera kontaketa hasi egiten zela. Hau da, 3 urte betetzen zituenean kanpora joango zela. Eta horregatik aldaketa edo trantzizio hori ez izateko hain bortitza, gutxinaka moldaketa bat pentsatu zuten egitea, osea, moldaera bat pentsatu zuten egitea, hau da, senide eta lagunekin lehenago egun bat irten, gero asteburu bat, gutxinaka herria ezagutu, eta holako trantzizio bat egitea pentsatu zuten. Baina hau ezin izan da egin, pandemia dela eta berez ja kartzelako egoera gogorra bada, pandemia egoera honek asko krudeldu du egoera hau, kasu honetan Izadiren kasuan, ez? Hilabete asko eman ditu, espetxeko arresietatik irten gabe, eta gainerako senideak besarkatu gabe. Bizitan joan diren pertsonak, baino ez ditu ezagutu, eta ez du bere herria ezagutzen, ez da bere etxea izango dena, eta gauza asko galdu ditu, hilabete guzti hauetan ezin izan delako irten. Orain egoera salatu dugulako, edo, bueno, herriko haurtzaindegi batera irteten da egunero, duela aste batzuk, eta hasi da irten ahal izaten senide eta lagunekin gero kuarentena egin gabe. Eta, bueno, aurreikusita dago Izadi, irten biderik topatzen ez badugu, 2022ko urtarrilean, gurasoen gandik banatuko dute, eta ukatu egingo diote familian hasteko eskubidea, zoriontasun, maitasun eta ulermen giroan, ez, egotea. Hiru urte betetzen dituenean, momentu horretan, familia moduloa desagertu egingo da, eta batek dakin orara emango dituzten bere ama eta bere aita. Izadi Getxora joango delako bere amamarekin bizitzera. Bueltatu beharko da, edo joan beharko da Izadi arrotza zaion herri batera, arrotza eta ezagutzen ez duen etxe batera, ulertu gabe zergatik bere ama eta aita berriz ikusteko gutxienez 4 orduko kotxe bidaia egin beharko duen. Horregatik eskatzen dizuegu, giza eskubide batzorde honetan parte hartzen duzuen guztioi, ondorio lazgarri hauek ahalik eta gehien minimizatzeko neurri zehatzak hartzea. Izadi eta bere gurasoen eskubideak errespetatuak izan daitezen eskatzen dizuegu, eta horretarako Izadi eta gurasoak lehenik eta behin
Euskal Herrira leku aldatuak izatea, eta irtenbideren bat albidetzea, ba, hiru urte betetzen dituenean familiaz banatzeko. Izan daitekela modulo misto bat, pisuak sortzea edo beste zerbait. Eta horretarako etorri gara. Eskerrik asko. Bueno, ni gogorazi nahi ere bai, duela denbora gutxi ere etorri ginela giza eskubideen batzorde honetara ere, kasu honetan Irati beste ume baten kasua kartzera. Iratiren kasuan, Irati azkenan hiru urte bete zituen, Irati bere amonarekin Bilbora joan behar izan zen, hemen aipatu genuen bezala, eta bueno, aldaketa bakarra hor gertatu zena zen, familia eskubide hori urratuta, heldu esoko kartzelara gerturatu zituztela gurasoak. Orduan, alde horretatikan, ba, bueno, gerturatzea bada pauso bat, ba, bada arintze bat umearentzako, baina umea pasatzen da hiru urte hogeita lau ordu bere gurasoekin egotetik, kanpoan egotera eta soilik hilabetean behin ikustera bere gurasoak. Beraz, aldaketa hori ikaragarria da. Momentu hortan ere ekarri genuen, eta nik gogorazi nahi dut ere bai, hiru urte betetzen dituzten momentu hori oso bortitza dela. Psikologo ikerketa desberdinak egon dira, non denetan azpimarratzen den momentu hori, banaketa momentu hori oso bortitza izaten dela, eta gerora ba, umeari ba, geratzen zaiola barnean, eta hori bueno, psikologikoki ba, betirako ez dakite esaten, ikerketek esaten dute, geratzen zaiela markatuta eta oso gaizki pasatzen duten garaia dela eta oso inestablea psikologikoki umearentzako datozen garaiak dena berria delako, bai etxea, kasu honetan getxora izango da, bai ikastola, bai dana berria da eta egun batetik bestera aldatzen da goitik bera. Horrekin, izadiren kasuarekin, da guk uste dugu azken garaietan ematen ari diren aldaketak positiboak direla, baina iruditzen zaigu umeen kasuan oraindik ez dagoela irtenbide egokirik. Alde batetikan ez dagoelako familia modulorik EAen, ez daukagu, emakume batek ez dauka preso izan da maizateko eskubiderik EAen, ez dagoelako aukerarik, beraz, alde horretatik bai eskatu nahiko genuke egune Gasteizen eskuntzak egonda hori kontutan izatea eta arazo horri aterabidea ematea momentu honetan izadi delako Espainiako kartzeletan bueno, euskal presoen ume azkena, ez dakigu azkena izango den, espero dugu azkena izatea egoera hauetan dagona, baina geratzen den ume bakarra da egoera honetan. Eta honekin bueno, aipatzea ere bai, bueno, aldaketa hauetan ere, izadiren gurasoek baldintza asko betetzen dituztela, hirugarren graduan egon ahal izateko, etxean egon ahal izateko, badaude legeak edo lege arrunta aplikatuko baliezaiek edo aplikatuko balitz, umearekin egoteko eskubideetan egongo ziran, edo behintzat harreman edo komunikazio asko ziraunkorrago eta gertuagoko batekin egoteko baldintzetan egongo ziran. Oraindik naiz eta esan duten bezala azkeneko hilabetetan aldaketa positiboak egon diren presoi dagokien egoeran oztopo asko izaten ari dira eta oraindik salbuespenezko espetxe politika aplikatzen zaie eta neurri berezi asko oraindikan izaten dituzte eta ba, bai baimenak eukitzeko edo hirugarren graduko eukitzeko izaten ari diren oztopo horiek ba, gainditzea eta espero dugu ba, parez pare irekitzea gradu progresioen ibilbide eta legeak dioen bide hori preso guztiei, kasu honetan izadiren gurasoei ere, batez ere, bai beraien, baina baita izadiren eskubidea errespetatzeko eta familia eskubide hori ez urratzeko. Eta Larraitzek esan duen bezala, ba, bueno, ba, batzorreran gaia ekarri nahi genuen, eta batez ere eskatu, ba, denoi dagokigula, kasu horretan, umearen eskubideen alde egitea, arduraz jokatzea, eta ea urtarrilaren 23an ez den banaketa bortitz hori ematen. Eskerrik asko.